daude bi emakume patriarkatu desberdinetan bizi direnak eta bikinian doana horrek esaten du besteari buruz. Begiak izan ezik guztiz estalia, ze krudela gizonak dominaturiko kultura hori. Nikabarekin doanak zera esaten du begiak bestearen inguruan, begiak izan ezik bat ere estali gabe, ze krudela gizonak dominaturiko kultura hori. Ez? Bueno, zer dago atzean, errezagoa dela beti bestearen patriarkatua ikustea, propioa baino, ez da? Eta, bueno, hemen, badaukagu denok ziurazki hausnarketa bat. Nik beti esaten dut, ez? Institutuan egin behar dugun beste gauza bat da, itzein behar dugula janskeraz. Generoaren ikuspegitik. Ze janskerak diren koherenteagoak temperaturarekin, erosotasunarekin, eta mugikortasunarekin. Ikusten duzula hor autobusa doala, eta hasi behar duzula, aia nork hartuko duen autobusan, eralboan doan gizonak, edo nik, edo... temperatura, mugikortasuna, erosotasuna, kultura honetan eta besteetan, ezaugarri desberdinekin, baina hemen zeo zer gertatzen ari da, eta horretaz jabetzea interesgarria da. Gero, bakoitzak egingo du alduena, nahi duena, al nahi duena.